Kaixo. Egunon. Bueno, aurte lehenengo urte izan da, Gernikako Arbolatik atera garela. Hau aurrera pausu bat izan da guretzat. Oso konten gaude aurrera pausu txiki honetatik. Gu gure espazioa bete dugu. Bueno, nahi dugu esan, udalari legitimatzen diogula gu bere ebazpena bete dugulako eta erartu dugulako. Orduan gu gure egin dugu, ondatera da dena, gure ordutan jungera. Jaizkibelek ez zeukan problemarik besteekin Gernikako Arbolan egoteko. Jaizkibela dos dago denak batera ba, desfilatzea eta ospatzeko galardea. Eta, bueno, beraien ardura da ez agertzea. Eta, bueno, Jaizkibelek ba, polita, oza, goiz polita izan du, igogera kale nagusia, txalokaz beteta, udalan instituzio guztiak ba, guri ba, beroa ematen, eta Elizan ere ba, bueno, Hondarribiko korporazioa zegoen txalotzen, eta bueno, oso konten gaude.